Kaixo, kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaur, ariketa xume eta praktiko batekin natorkizue. Ea hazkuntza kontziente honekin, printzipio hauekin, ze moduz goazen. Demagun, zure seme edo alabak, nahi gabe, edalontzi bat botatzen duela afaltzen, lurrera, eta klank, puskatu egiten da. Nola jokatuko duzu? Zetrak etxazean esan dizut horrela ez edalontzi hartzeko, zigortuta. Ez da zer pasatzen, utzi nik garbituko dut. Eta badakit istripu bat izan dela. Goazen elkarrekin garbitzera, zer egin genezake berriro ez erortzeko hurrengoan. Aukeratu zuen aukera, eta jarria zuen menpean. Eta ez hastu urriaren 7 arratsaldeko 6 doako online tailerra daukagula superbotere hauek lantzeko. Eta gauza okerrei buelta emateko. Benga, itxarongo zaitut.